Krisi garaian, pobrezian erortzeko arriskua areagotzen ari denean, inoiz baino beharrezkoagoa ikusten dute Euskadiko gizarteratzeko eta diru-sarrerak bermatzeko sistemaren defentsa. Sistema honek denoi on egiten digulako, eta Euskadiko gizarte kohesionatua, inklusiboa eta bidezkoa izateko oinarria delako. Osasun eta heziketa sistema publikoak defendatzen diren bezala, defendatzeko deia egin diote gizarte osoari pobreziaren aurkako saretik, baina politikariei ere mezua bidali diete. Gizarteratzeko eta diru sarrerak bermatzeko sistema garatzeko eta sendotzeko momentua dela. Denontzat, inor baztertu gabe. Gobernuaren ordezkaritzaren aurrean Bilbon egin den gizakatearen bidez, Gurutz Gorrikoek ere erakunde guztienganako deia zabaldu nahi izan dute, pobreziari aurre egiteko ahalegina, inoiz baino beharrezkoagoa delakoan. Jaurlaritzak kaleratutako azken datuen arabera, Euskadin herritarren 19,9 pobrezia eta gizarte bazterketan erortzeko arriskuan bizi da. Espainia eta Europako bataz besteko datuen azpitik dago, baina 2000. urteko datuetara itzuliz, atzera pausua eman da.